Apa kaixo, erakutsi nahi nizkizuen orain dela aste pare bat edo azkenean jaso nituen Astro City Mini Arcade Stick hauek, bi jaso nituen, bi eskatu nituelako. Berdinak ziren jaso nituenean, baina hau aldatu dut, eta orain ikusten duzuenez, badokat lehen jokalariarentzat botoi berdekin, hau da, nolabait jatorriz datorren moduan, eta bigarren jokalariarentzat, bola zein botoi guztiak hauek biak izan ezik, aldatu ditut, eta orain larrosa dira, arkade makinetan izan ziren bezala garai batean, lehen jokalaria berde zen, eta bigarrena larrosa. Ezaugarriei begira, sei botoi daude hemen, gero beste bi aukreditua eta hasiera botoia, eta makinan bertan datorren bezala, joysticka ere mikroswitchekin dator. Ez da nahiko erosoa eta nahiko zehatza jokatzeko orduan. Bueno, formari erreparatzen badiogu, hau esan duen bezala, bi arcade stick dira, zen dut bananduta daudela. Holan ipintzen badituzu, ematen du holako arcade stick bikoitz bat dela, baina ez da. Eta biak datoz holako kutxa handi batean metalezkoa, edo behitza metalezko plaka pisudun bat dauka hemen bekaldean, hau jokatzen zabiltzen bitartean asko ez mugitzeko, ezta? Eta horretaz gainera USB kable bat daukate, Astro City Mini arcade makinan lotzeko, ezta? Konektatzeko. Eta printzipioz uste dut PC batean honek ez duela balio, baina Sega Dreamcasten zein Sega Saturnen bai erabili daitezke holako adaptagailu batekin. Adibidez, hau da Brook adaptagailu honekin bi kable dauzka, bata da Sega Dreamcasterako eta bestea Sega Saturnerako. Erakutsiko dizuet apur bat barruan nola dauden, edo zer dagoen, eta zein erraz den hau guztia aldatzea, botoiak zein bola, eta bar. Eta erabili behar duzuna da holako destornilladore T-10 deitzen den bat. Hemen dauzka 6 torloju, oso erraz ateratzen direnak, eta, hori eginta gero ikusiko dugu barruan zer dagoen. Eta behin torloju guztiak kenduta, bideo batez lehenago okertu naiz, eta erakutsi dizuet beste destornilladore bat, baina hau da, sontzekoa da, baina gogoratu hau T-10 edo T-10 dela, eta ez lehenago erakutsi dizuetan bestea. Behin torloju guztiak kenduta, hemendik egin dezakegu tira, eta panel hau ateratzen da oso erraz, eta hemen ikusten dugu nola dagoen joystickaren beko partea, eta botoi guztiak kable guztiekin eta bar, ezta? Ez ditut botoiak aldatuko, zeia aldatuta daudelako, eta bola ere bai, eta hau da adibidez jatorriz etorren bola berdea, eta hori egin nahi baduzue oso erraz egiten da, behar duzuna bakarrik da hau olako destornilladore bat hemen ipini, eta horrela ja atera dezakezu bola beste aldetik holan egin, ez da, roska kenduta. Eta botoiak ere bai, ikusten duzue, hau da jatorriz etorren botoi berde bat, ikusten duzue botoi guztiek dauzkatela olako zera txiki bi, eta kable bat da
lurra konexioa, eta bestea da, zera konexioa egiten duen beste kable hori, ezta? Oso erraz aldatzen da, ez dago arazorik hori egiteko, ze hauek ez daude soldatuta, orduan ateratzen dira, nahiko estu daude ipinita, baina erraz ateratzen dira. Beno, eta orain berriro torlojo guztiak ipinita, proba bat egingo dugu Sega Saturnen Street Fighter 0B joko honekin. Sartuko dugu adaptadorea Saturnen atakan lehenago, eta USB-a beste honetan. Eta piztuko dugu, ea zela moldatzen den Astro City Arcade Stick hau Sega Saturnen. Listo, bada, ikusiko dugu. Hemen ostikada daudela, beko ostikada. Hor beste ostikada mota bat dago. Eta hirugarren botoian beste bat. Eta goiko lerroan, espero bezala, ukabilkadak. Hiru motatako ukabilkadak. Ikusi dugu oso ondo doala, eta hemen amaituko dut bideoa.